Autobus magikoa. Etxe sorgindua. Prest al zaude, Carlos. Ia. Carlos, hori altzen egin behartzuen soinua. Ez horixe. Ez dut ulertzen. Itxura ederra dauka, baina soinua. Eskasa? Horixe baietz. Zer egin dut gaizki? Harrigarria da. Beste zerbait esango nukenik. Egun aurrak. Berdin andereño Kizkurne. Dorozian, hori alzen asmatutako musika tresnarentzako zure kontzertu berria. Bai, kontzertuaren zati bat izan da, baina... Asmatutako tresna eskasa baino eskasagoa da. Eta ez daukagu egokitzeko astirik soinuaren museoko biharko kontzertua baino lehen. Horixe, eta entseilua egin behar genuen gaur arratsaldean. Zein da ba arazoa, Carlos? Zera soinu baterako ideia bikaina neukan. Eta tresna ikusgarriren bat ari zara egiten soinu hori sortzeko. Zoragarria. Horixe da arazoa. Nire barruan argi entzuten dut soinua, baina... Eskasa da! Zer egingo dut honekin? Beno, segitu galderak egiten eta jasoko dituzu erantzunak. Baina ez daukagu galderak egiteko astirik, andereño. Berandu iritsiko gara soinuaren museoko entseilura. Eta nik esaten dudan lez, orduak zaindu eta ez iritsi berandu. Goazen aurrak, autobusera. Bagoaz, orduan, baina andereño! Zer gertatuko da Carlosen tresnaren soinua horrela geratzen bada? Horixe bera. Gure kontzertua pikutera joango da. Gainerako eskolek barre egingo digute eta gure munduaren ondamena izango da. Horretaz gain, ez errez. Zer beste jarnezake gauza honetan soinu izugarria lortzeko? Behar bada honekin, ederki, ara! Denbora gehiago baneuka behintzat. Denbora gehiago? Tira autobutxo egizu zeure lana. Xabiltzeko modu joan zezpena. Eta orain sekulako amaiera. Zer gertatu da? Ezkezkatu aurrak, berehala konponduko dut. La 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 la. Pentsatzen nuen bai, gehieki berotu da. Tira atxeden hartzen utzi beharko diogu. Ez gara entseilu orokorrera iritsiko. Atxeden hartu eta hobeto egongo zara. Ederki, soinua lantzeko denbora izango dut. Andereño Kizkurne, guk ezer egin aldezakegu. Beno ba, nik baietz esango nuke. Izugarri isilik dago dena, ezta? Ez da soinurik entzuten. Gu baino ez, galdurik, bakarrik, inoren menpe. Zer izan da hori? Neu izan naiz. Zer moduz, Dorozian? Tresnari trumoiaren indarre eman nahi izan diot. Eta euritakoa jarri diot. Xirimiria baino ez da izan, Carlos. Entzun beste hau. Lehoiaren orroa egin ahal izateko, zurda erantzi diot. Katakumea da, Carlos. Nahikoa da, Carlos! Gero eta itxura hobea du, baina gero eta soinu kaskarragoa.
Zer izan da hori? Egundokoa! Hori bai, soinu ederra. Baina ez dut nik egin, uste dut hortik etorri dela. Hori bai soinu ez ditxua. Ez da hori nik erabiliko nukeen hitza. Tira, Arnold! Etxe bat baino ez data! Ez zara etxe baten beldur izango, ez da? Baita ni ere! Ze gertatzen zaizue baina? Non dago zuen abenturarako kemena? Aukerak egin, naiz eta huts egin. Erabat izuturik? Ez zaitez horren olio bustia izan. Garabiari deitzeko telefono bat egongo da hor. Guazen. Hau leku harrigarria. Hau ere harriturik geratu da. Harrapatu duzu, harriturik. Carlos! Entzu idazue ondo. Tipo gardenen bat ikusten badugun ni banoa hemendik. Ez dago ainazkar joan beharrik. Hori da txirrina hori. Ez dago inorretxean, guazen hemendik. Ideia bikaina. Arnold zuzen dabil! Soinua zerk eragin duen jakin behar dut. Guazen! Bai, polita, sar gaitezen. Derrigorrezkoa da? Ireki! Ezin da, zer egingo dugu? Esan dezagun, kaixo! Tira, atsegina dirudi, ez da? Hau da lekua. Laguntza eskatu behar dugu. Ona telefono gida. Zer izan da hori? Dilindalan kitzikagarri alaia izan da batez ere. Sirena hotxa, nire gustuko netarikoa. Behar bada liburu honetan egongo da nik entzundako soinua. Nahikoa da, ez dut besterik jakin nahi, ni banoa hemendik. Zenolako lekua da, hau. Nor biziote da etxe honetan? Nor bizi zen, Kixa. Corneliaka kontralto irakaslea, soinuen bildumatzaile bitxia. 1807an jaioa eta 92an desagertua. Nola dakizuzuk hori andereño? Berori hil zenean, hemen bere etxean zera egin zutelako, soinuaren museoa. Eta hau da soinuaren museoa? Banekien, ezkaren txeiura iritsi. Baina non dago jendea? Gaua da eta joan egin dira, beraz etxe osoa geuretzat daukagu. Arraioa! Arraioa! Kontralto irakasleak soinuak aztertzen jardun zuen bizitza osoan. Ze gertatu zaio? Auskalo nire aurrok. Lepoa egingo nuke mamu batela, eta batetik bestera dabilela soinu perfektuaren bila. Soinu perfektuaren bila. Neu bezala. Soinu hori aurkitzeko nahi beste denbora duzu, gaua hemen pasako duguta. Gaua, hemen? Baina ez daukagu gaua etxe sorgindu batean pasatzeko baimenik. Gainera, ez dago guretzako tokirik. Ez oerik. Begira, umentzako zortzio, Eta andereñoarentzako gelatxoa. Dirudien ez hemen norbait. Gure zain zegoen.
egizue aurrok. Bihar kontzertu bat eman behar dugu. Ea mamuaren hotxa egiten duen. Carlos, lehen baino eskaxagoa da. Eta beranduegi gainera. Orain ez duzu soinurik aurkituko. Cornelia, inguruan basabitza lagundu neure soinua sortzen. Carlos, andereñok izkurnek esan du galderak eginezkero erantzunak jasoko dituzula. Erantzun bat altzen hori. Ez, baina hori behar bada. Ez zaitez tontoa izan. Hori... Mamu erotu bat da, etengabeko oinazearen kateetara betiko loturik, eta gure bila dator! Entzun! Zera da. Bai, ikaragarria badakigu. Ez, zera Corneliaren deia da. Carlos, nora zoaz? Soinu hori zerk eragiten duen aurkitu behar dut. Ez algenioke andereñoari esan behar. Entzun! Gero taltuago entzuten da. Nire ikerketen arabera, altuago entzuten bada, hurbiltzen ari gara. Ona ala txarra da hori. Txarra. Juleio. Zer da hori? Hor barrutik dator. Sartu egingo naiz. Ez, Carlos, ez! Sineste zina da. Juleio. Hau bai etxe arraroa. Zergatik pa, zure etxeak ez dauka basorik, itxasorik, iririk eta mendikatea elurturik ala. Ez, etxe jabeak ez zuen onartuko. Oi hartzuna, agian hori izan da entzun duguna. Bai, baina nork eragin ote du. Barkatu esnatu zaituztet? Andereñok izkurne, zu altzinen. Bai, ez dago tiroldarren kantak bezalakorik. Tuduludu. Entzun, hor dago berriz ere. Corneliaren deia da. Nola irteten da hemendik? Bide bakarra dago. Gora! Aurrera umeok, binan. Baina, non ote gaude? Kontralto irakasleak gelak prestatu zituen soinuaren hainbat alde erakusteko. Horra soinu ozena! Ara, arpa jotzen ikasi nahi izan dut beti. Begira ari horri aurrera eta atzera mugitzen. Hori umeok vibrazioa da, senti dezakezue. Vibrazioa! Ona gertaerak, vibrazioa gelditzen denean soinua ere amaitu egiten da. Ariaren vibrazioa. Badakit, horretxek eragiten du soinua. Oso ondo, Carlos. Soinua vibrazioa da. Entzun zazu, senti zazu. Soinu guztiak vibrazioren batetik datoz? Oso galdera ona, Carlos. Tira, Fibi, guazen danborra probatzera. Beraz, nire soinua lortzeko tresna vibrarazi egin behar dut. Baina nola? Nik esaten dudan lez, soinu arrakastatxu baten atzean vibrazio bat dago. Ze gertatzen da? Eta orain zer? Begiratu dezaket? Ona ikuskizuna! Eta betaurrekoak? Soinua entzun duzue, sentitu duzue. Eta orain? Ene! Carlos, zer da hori? Soinua ikusi egin dezaket. Ikusi! Begira niri! Entzun, altu.
Basu, basu, basua. Ai ba, ezberdinak dira. Bai, honela kantatzean, altu, altu, altua! Begira, vibrazio asko dago elkarren ondoan. Baina honela kantatzean, basu-basua. Gutxiago dira eta aldenduago daude. Oso ongi. Zerbaitek azkar bibratzen duenean, soinu altuak sortzen ditu. Eta astiro bibratzean, basuak sortzen dira. Orduan, vibrazioiek uretako uinak bezalakoak dira. Uina toki batean hasi eta norabide guztietarantz zabaltzen da. Soinua vibrazio bat bada, eta uinetan mugitzen bada airean zehar. Eta soinua vibrazioaren araberakoa bada. Gelditu vibrazioa eta soinua gelditu egingo da. Badakit, musika tresnaren itxurak ez du garrantzirik vibratzeko gauza bada. Badakit zer egin behar dudan, nire tresnaren bilanoa. Desagertu eginda! Non egongo ote da? Azalpenen bat egongo da, aurrok. Kontua da, zein den. Lehendabizik Carlosen tresna desagertu da. Gero gu guztiok, banan. Oi! Lehengo soinua berriz ere. Hemendik barrutik dator! Carlos, ongi altzaude! Bai! Lehotzen antzeko leku batean erori naiz. Torturatzen bazaituzte, ez iezuk ero ezer esan! Abokatu ikasiko dut eta hemen izango naiz handitzen garenean. Hemendik, Arnold. Aupa! Aupa, Arnold, zure zain gaude? Hobe nuen gaur etxean geratu banintz. Mil esker andereño. Zorregatik, Arnold. Beno, Carlos, zeuk sartu gaituzu honetan, hemendik irteteko ideiarik ba alduzu. Entzun, Baina nondik dator hori? zaila da ondo entzuten. Itxoin hemen. Handixetik dator soinua. Baina ezin da horra bakarrik joan. Egia da, Kisa. Zoaz berarekin. Koldarrollo guztialakok, goazen andereñoaren atzean. Begira soinu uinak hormetan errebotatzen. Hemen, han, eta handik dator. Soinu inak errebotatzen. Horrela sortzen da oi hartzuna. Soinu uin horiek atean zehar igarotzen dira. Oso ongi esan duzu, Dorozian. Gu ere atean zehar igarotzen ez pagarak gaitzerdi. Ez, zer den ikusi behar dugu. Kaixo! Zu altzinen! Egon pixka batean, nire kontua da ala zuzara. Korneliaka kontralto irrakaslea. Bigarrena, eta hori nire birramona duzue. Tirrabiar kontzertu bat eman behar duzue, ezta? Prest altzaude zeurre musika tresnarri soinu ozen eta durrundatxua aterratzeko. Nola jakindu Carlosen tresnaren berri? Galdera bat egin duzu. Ikus dezagun. Esan hobeto, entzun dezagun. Horixe, soinu bat sortzeko zerbait bibratzen jarri behar dut. Nire tresnak ezin zuen bibratu gauza gehiegi zeuzkalako gainean. Ez dut hau behar, hau ere ez, hau kanpora, hau ere kanpora. Lortu egin du! Prest zaude, Carlos? Aurrera! Soinu ederra, bai, oso ondo, primeran.
Carlos, sekulako soinua sortu duzu. Mil esker, Dorothy. Entzun, gaztetxo, arrazorrik ez baduzu gustatuko litzaidake soinu edarrorri amonarren bildumarren parte izatea. Zu gabe nuen lortuko kontralto doktorea. Nik esaten dudan lez? Jozazu, Cornelia! Altu, altu, altua, baxu, baxu, baxua. Altu, altu, altua, baxu, baxu, baxua. Autobus magikoa, mesedez. Autobus magikoa? Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa? Autobus magikoa, mesedez. Erantzun autobus magikoa. Bai esan, hemen autobus magikoa. Kaixo, soinuari buruzko saio horren arduraduna zara? Baietz esan liteke. Zer gertatzen da etxe horretan? Zera, ez dago soinua ikusterik. Azkarregi doata. Ah, zuzen zabiltza, horregatik betaurreko magikoena. Ez dut gauza bat ulertu. Soinua vibrazioa bada, zer da benetan vibratzen duena? Airea bera. Soinu bat sortzen da zerbait airean aurrera eta atzera mugitzen denean. Horrek airea vibrarazten du. Vibraziori soinu ingisa iristen da airetik zehar zure belarrira. Beraz, soinu handi bat, vibrazio handi bat, baino ez da? Horixe, eta soinu txiki bat, vibrazio txiki bat. Eta belarriei buruz zer? Ez duzue ia ezer esan. Belarriek garrantzi handia dute. Soinu uinak eraldatzen dituzte gure garunak uler ditzan. Horrela entzuten dugu. Baina belarri guztiek ez dute berdin entzuten, ez da? Gure amonak hobeto entzuteko aparatu bat behar du. Eta batzuk ez dute zer entzuten, ez da aparatua izanik ere. Gainerako zentzumenak erabiltzen dituzte entzumena ordezkatzeko. Eta beste gauza bat. Beste ezberdintasun asko dago tonua eta ozentasunaz gain. Saxofoiak eta bibolinak oso soinu ezberdinak egiten dituzte naiz eta nota bera jo. Egia, mundu osoa beteetzeko adina soinu mota dago. Baina ordu erdi baino ez daukagu eta lekua utzi behar genien. Txiste barregarri hoiei ere. Beno ba, beste gauza bat, azkena. Bai, Mamuari buruzkoa da. Hori ezinezkoa da erabat. Zera, mundu guztiak daki ez dagoela mamurik eta horrelakorik. jakina ezetz.